Ikusentzuleak kaixo eta ongi etorri, egu bakoitzero legez, hementxe gaituzue beste astebetez harira saioarekin. Aretxabaletari eskainitakoa izango da gaurkoa eta hizketa gairik ez dugu faltako. Udal gobernu talde berriari edota agintaldiari buruzko hainbat eta hainbat galdera egingo ditugu eta mordoxka bat jaso dugu zuen herritarren partetik ere. Garikoitz Iturbe, Aretxabaletako alkatea, kaixo ongi etorri. Egunon. 8 hilabete, dagoeneko alkatetzan nolakoak izan dira hilabete hauek? Bueno, de todo. Intensuak, aldi berien politxak, egisa, lehenengo etorri gala, egokitzia, funtzionamentua esagutzia, baina egisa esan gustora sentiruten nabiela. Azkenien ni beste arlo batetik nator, funtzionamendu horrek, aldaketa horrek dakarren, mugimenduak eta apur bat pasau, eta baina, ondo, gustora, horbe topau gare lantalde on batekin, langileak asko laguntzen dabiz gure bide lagun izeten dabiz, eta hori eskertzen da, ez? Baina, oso gertu eta gustora. Aipatu duzu ezta, langileak bide lagun ari zaretela izaten, eta garrantzitsua izango da hori kontuan izanik, udal gobernu taldeko kide guztiak zaretela berriak bakarra izan ezik, ezta, Jon Albiztu da, errepikatu duen bakarra. Gehien kosta zaizuna, harritu zaizuen zerbait? Gehien kostatzen dana edo da ulertzia kostatzen dana udalien ez basaz, ez? Azkenien gauzak geldo doiezela edo ez zuk nahi dozun besteko azkar. Eta, hori azkenien kanpoko begirada batetik, ero ja barruen zazenien, aldatzen da, ez? Baina... Orduan ulertzen da. Bai, ulertzen da, ulertzen dira gauza batzuk, bai. Tira, Oietxek, lehen hilabete hauetako zure inpresioak Garikoitz, baina jakin dezagun nola ikusten zaituzteten herritarrek zuei buruz eta zuen lanari buruz galdezka ibili da Mirari Altube, Aretxabaletako berri emailea. Udal gobernuak 8 hilabeteotan egindako lanaren gainean zein iritzi daukie herritarrek? Guazen hori jasotera. Hasierak beti izaten dio gogorrak, ezta? Esan nahi dut, naizta egon oposizioan be, gero buru jartzia, ez da erraza izaten hasieria. Oinarte, 8 hilabete hauetan, uste dut ondo, bide honien doiezela. Nik uste dut nahiko hona izango da, zati jenti isili da. Eta bestela barriketan ebiliko nintzen batetik bestera. Ez da, denbora asko gauza handirik egiteko, baina, kalien eta ikusten den nien gauzak, ondo ikusten ditugu. Ez dut ikusti aldaketa handirik, baina ondo. Ni ikusten dut alegeri hau errisa. Movimento gehiago gazientzako errisa. Jarri dut ziela gehiago. Ni pozina gaurko alkatiazkin. Ikusten dut errisan involukrauta zela eta errisan alde itzen dauela eta hori, oso ondo, oingoz. Orokorrien ona, ez dauko detaile larri bez, aurrekoekin ni oso pozik egon nintzen eta honekin, bai, ezagutzen duten pertsonak, inkluso laguna hundiren bat, oso ona die, orduen. Bolondrez moruen hor sartzen dana, nahikoa merito. Oietxek, Atxabaltarren partetik jasotako lehen inpresioak, tira, gure mikrofonuen aurrera hitz egitera animatu direnen artean jasotakoak ez dira txarrak. Ez, jendi isilia orduen, gauza hona, ez? Egi handia bota du horrek, Tira, hasieran 11 batzorde osatu zenituzten eta urtarrilean beste bat gehiago, pertsonale batzordea sortzea erabaki zenuten, horren beharra ikusi zenuten? Bai hor ikusten gauen utxune bat basauela, ez? Azkenien hor udaletxe barruan egonaldi ezen gai ezberdinei eta langileen gaixei influiru aldotzen gauzak tratatzeko ero gune bat falta zala. Egisa da modu naturalien bai sortzen dizela guniak hitz egiteko, baina azkenien konkretau bier badier gauzak edo askotan personal zailetik pasetia edo batzordetik pasetia komenigarria izango da.
2024ko udal aurrekontua onartu berri duzue, duela astebete pasatxo, 16 milioi euroko aurrekontua da, zuek egindako lehena, badago aldaketa esanguratsurik? Bai, bueno, lehenengo esan biharra da, hau lehena izeterakuen, apur bat datorrela baldintzatuta aurreko legintzalditik, ez? Hor ja proiektu batzuk martxan da zelako eta horrek bukatu inbidielako, ez? Orduan, hor sartu aldirela konbentua, Andramari plaza, eta bar, ez? Baina, bueno, poliki-poliki badagabitz, apur bat gure ikutua emuten, eta gure esatoten nien ez da EH Bildun ikutu dakarrik, ez? Guk jaso izen ditugu ekarpen batzuk herritxarretatik eta horrek be gauzatzera datoz aurrekontu honik, ez? Eta nik uste aurrekontu honik daukiela berdintasunetik, zaintza arlotik, irisgarritasunetik, gaztien ongizatetik, hausuak be apur bat erdigunera ekartzia gure itxugu, baina bai badauko arazo ezberdinen aurrien erantzun azkarrak emutetik, eta apur bat nahasketa berri honei emutun dutze kutsu berri bat bai, ez? Horietatik guztietatik diozu, izango dutela urtengo aurrekontuek, lehentasunen bat aipatzeko moduan izango zinateke? Bueno, lehentasun ezberdinak, nik uste dut arlo bakoitzak bere prioritateak edukiko ditu, eta, izen zaintzan inguruen daukoen proiektua, izan berdintasunien emakumen alduntzeko txokuan inguruen prozesua. Hori da, joango gara apurka arlo horietan sartzen eta zaintzatik ekingo diogu, izan ere zaintza erdigunera, ekarri gura duzuela esan duzue, eta zaintza ekosistema diseinatzen ere hasiak zaudete. Prebentzio oinarri hartuta, komunitatearekin sare bat osatu gura duzue, proiektu garrantzitsua da, udal gobernuarentzat zertan datza? Bai, garrantzitsua bai da, nik uste dut, danok gare kostiente, gero eta jendarte nagusia baten bizi garela, eta danok izango garela modu batera zaintzailer o zainduak. Zentzu horretan, gu bai ikusten dugu, hor bagabitze apur bat proiektu ezberdinak ezagutzen, beste herri batzutara bidei batzuk inizien ditugu ezagutzeko lehen eskutik zaintzako sisteman inguruen ze proiektu daukien. Eta guk bai ikusten dugu proiektu honek hiru hildo edukiko ditu. Alde batetik egongo zen, bakardadien bizi dan jende horrekin landu nahi dan hildua. Hemen ez gare utzetik ikasten, horre lagunkoia elkartiak, Atxabalta mailan izauen olako ikerketatxo bat, eta horre merkatarixekin eta batera sortu euen olako antena ero seinaliak emuteko zera bat, baina guk hor hemen bioguena da apur bat komunitatean laguntzarekin bakardadien bizi diezen jende horekin bide horri bat markau eta lanketa bat itxen hastia. Hor zentzu horretan ja gizarte langile bat txertatu dugu plantillara eta bera hasi da kontaktuen jartzen 30 urtetik aurrerako herritxarrekin, gutun bat heldu jakie etxera, eta bioguena hasiera baten elkarrizketa batzuk eukitxia bakarrik bizitan jende horrekin, ez? Gu bai ikusi duguena da, beste herri batzutan joen bizitza horritzan, proiektuak martxan hasi zienetik, jende horren ongizatea eta osasuna hobetu indala. Lehen igual, jende hori esan urteten kalera, gero lortu izen daue lagunduta kalea urtetia, eta oin ja bakarrik urteten diez, lortu hau beste berdin edo ezberdin batzukin kontaktu guneak sortzen, eta gu hildo horretatik fango ginen, lehengoko bakardadeen kontu honekin. Gero gongo zen eguneko arreta zerbitzua, hori azkenien konbentuan
kokatuta fango da. Egisa da, konbentua zaintza ekosistema honetan zentruan egongo dan eraikin bat dala, bai? Eta horre importantzia emango zau, nik uste dut balixo aldauela punto enkuentro moduen, apur bat eguneko harta zerbitzu erabiltzen daudenak, bakardaden bizi daudenak, hor taberna bat egongo da, jantoki bat egongo da, hor bagabitz buruei buelta batzuk emuten proiektu honen baitan, eta hirugarren hildua zentzu horretan izango zen zaintzaileak. Ez ditugu nahi ahaztia, azkenien, babesten edo zaintzen dauen kolektibo hau, askotan prekarizatutako kolektibo hau, eta hor bagabitz formakuntzarako partida bat, 50.000 euroko partida bat sortu dugu, eta eurekin eta eurekin batera bai bide bat hastia. Aipatu duzu, komentua izan zen eraikina izango dela, nolabait esatearren proiektu horren erdigunean egongo dena, ez da? 2023 urte bukaerarako amaituta egon behar zuten lanek, baina ez dela izan, ez ustekoren bat egonda, planifikazio falta, zerk eragindu atzerapena, eta noizko aurre ikusten duzu bukatuta egotea? Bai, hemen proiektu hasi izan nien, gero aldaketa batzuk bai egon ziren, proiektu bera jasota ezauzen gauzak sartu behar zen ziren, euri ura jasotzeko odixak behitxartu eusen, ur beruarekin belegide aldaketa batekin, hor aldaketa batzuk inbiherri zen diez, hor proiektuen zier eragozpen honeik egon diez, eta horrek ekarri dago atzerapen hau, ez? Guk apur bat enpresarekin berbain hostien, hor martxoa bukaera apirila hasierako data jarri duzku, baina argi itxi bihu dela, esan dana, enbolto isua, gero hor barruko ekipamenduak eta ondiokan esleitu bari da, orduan. Hori da, behin lanak bukatuta, hornitu beharrekoak hornitu beharko dira, eta ezin dugu ahaztu inguruko lorategia berritzea ere badela asmoa, eta hor ere badagoela lana, ez da. Hori guztiak bukatu arte itxarongo da, komentua bera zabaltzeko edo zein da asmoa? Ez. Gu komentua lehenbailen martxan jartzia gure dugu. Horretarako, ekipamenduak eta jartzeko lizitazioak martxan jarriko ditugu, eta apur bat lehenbailen ebizen taberna, eguneko harta zerbitzua, aretua erabilgarri itxi. Eta noizko uste duzu izan daitekela hori posible? Hor plazuak luzatzen diez, baina ni gureko nauke lehenbailen zabaltzi ez dakit, behin apirilei martxoa bukaera bukatzen bai diez behintzete egiturian obrak, lehenbailen hasiko ginen beste dana ekipetan, ez? Beste kontu bada jardina. Egiza da, bi gauza independiente, bi proiektu ezberdin ziren, holan planteuzan hasieratik, eta gure helburua da, jardina eta bukatuta ez badaude, konbentua ja martxan jartzia. Baina ez zara usartuko gutxi gora berako data bat ematera? Ez, bestera nago, grauta eratzen da, eta gero, baina hor kontua dau, jardinakin beha arazo bat dau gero. Hor, proiektu igualien dau, errekaren bi aldiak batzen ditxun zubixan kontua, ez? Eta, hor, hasierako beste aurreko legintzaldian injako proiektua oin dau bia muerta, azkenien hor, teknikoki ur agentziak atzera bota hauen proiektu hori, inundabilidade kontuak medio, orduan teknikoki aurreko proiektuak ezaben betetzen ur agentziak eskatzen euskun bete beharrak, ez? Zentzu horretan, bagabitz beste proiektu bat gauzatzen, apur bat desatezketako hor dauen arazo hori, eta guk usteo txukuna gara izango dela eta irisgarritasun aldetik bai mejorak eukiko dauela. Eta pentsetan horrekin, gabitzen itxen aldaketa horrekin,
traba horrek gaindituko ditugula. Hori da, ez da, zubi horren bitartez, errekaren alde biak, erdigunea eta errekaren gainkaldea lotu gura nahiko zenituzkete, aurrera jarraitzen duzu ideia horrekin. Bai, hori hor dago gainera, horre azkenien, izango zen, igo ailua dauen altura horretan, ez? Eta azkenien baina modu natural baten, bi aldiak batzeko aukeria egongo zen. Baina, hortxe dago. Hori da, igogailua aipatu duzu, txarapeako igogailua, ez da, kasu horretan lanak bukatzetik gertu? Lehenengo fasia bukatzetik gertu. Hor kontua da, eta saldu gureko neuke, eraikina bera, astensorian eraikina bera, ondiokan ez dala guria. Bere denporan erabaki izan konstruktoriak ingo zauela eraikuntza hori, eta gero udalak pauko sotzala, eta gero ja udala ingo zan barruko mekanismoa jartzian kargu. Kontua da, hori ja, bukatzen da biela, udalak bere gain hartuko dau egitura, erosingo dau, eta gero ja, orduan sartuko ginen, barruko mekanismo hori lizitatu eta proiektu aurrera ataratzera. Baina, lehen esan dutzueten moduan, tempusak poliki antzien faten die. Nahi baino poliki hau. Nahi baino poliki xau, 6 hilabetera lusatu alda, orduan, urte bukaerara hortxe helduko ginen. Komentura itzulita, alboan osasun etxe berria egiten da bil, Eusko Jaurlaritzako osasun saila. Badakizue, kasu horretan zer moduz doazen lanak? Itxuraldetik, emuten da, azken aldizen, kanpokaldetik bintzet, kriston aurrerak edaia mundu hauie, baina, justo ingo hostialien dauko bilera bat, eta bi gauza nahi ditugu konkretetia bat, alde batetik, obrak zelan doiezen eta tempusak jakitia, baina beste alde batetik, zentru sozio-sanitario bat izeterakoan, eta azkenien hor, planteatzen da, alde batetik ambulatoizioa egotia bekaldian, eta goikaldian gizarte zerbitzuak, bai. Guri honek eskatzen gaitu. Azkenien gubi hona da, proiektua horretara bier baldin badou, danok lerrokatuta egotia proiektu honetan, ez? Eta proba da, goiezena da, bilera horretara bebai, ze ikuspuntu da zen, eta proiektua bere horretan balixua daukon, zelan ikusten dauen, bai izeleike aberazgarrixa, zentorretan bizerak egotia, baina hori alimentaren bidea, elikatuen bidea. Berdintasuna da, arlo estrategikoen artean beste bat zuentzako, garrantzitsuenetakoa, hala esan duzue, nola indartuko duzue? Bai, alde batetik berdintasun teknikaria plantillara hartzea nahi dugu, eta horretarako ope batzuk atarako itxugu. Guk ikusten duguena da berdintasuna modu transversalian landu bidala eta biharrezkoa dela berdintasun teknikari bat izatea Atxabatako udalak. Hortik aurrera, bai planteatzen duena da ikasturte honetarako, 2024an, emakumena alduntzeko txoko feministaren prozesua martxan ja, ontxe jarriko da, ekainera arte lusatuko dana da, eta prozesu honen helburua izango da, txoko horren ze funtzio ikibiko lauke, zer betetzera dator, nolakua izango da, ez? Apur bat, hausnarketa prozesu baten sartuko gare, apur bat erungo dauena emakumena alduntzeko txoko horretara, eta guk hemen gure energiak inbertiruko ditugu, ez? Aparte gero, udal barruen bebai, berdintasun plana martxan jarriko, eta... Tira, zaintza eta berdintasuna bira, beste batzuekin batera, proiektu berriak zehazterakoan aintzat hartu dituzuen hilduetako batzuk.
Edozein kasuetan, proiektu berriai ekitea ez ezik, aurretik martxan direnei jarraipen ematea ere tokatzen da, ez da, zuk zenion moduan eta komentuko lanak kasu, eta aurreko agintalditik batorren beste proiektuetako bat da justu ere kiroldegi aurreko zelaikoa. Aisialdi eta kirolgune bat egokitzeko proiektua. 450.000 euro aurre ikusi dituzue, inbertsioetara bideratutako diru partibarik handiena da. Zer egingo da lehenengo fasean eta noiz ekingo diozue? Bai, horre Herritxarrek goguen bauki horre aurreko legislaturan bai inzan horakotxe boskaketa bat, eta hor Herritxarrek erabaki zauen zein proiektu zan gehien guztia jakiena, konbentzitu esotziena ez. Orduan, zentzu honetan, lehenengoko fase horrei bide emungotzau, 2008 eta lehenengoko fase honek ze hor azkenen gune osua aztertuta, zazen alde batetik urtxorruak, aisialdirako, entretenimendurako gune bat maixekin eta holan, padel kantxa batzuk, Orduen, lehenengoko fase honetan sartuko zen urtxorruen gune hori, gehi lasai edo egoteko gune maixekin eta egon gune hori ez. Egisa da, guk jaso duen proiektuak oso garestitza pentsau jakula eta apur bat hori fintzen ibili gare, ze hasierako proiektu horrek 800.000 euro inguru kostean zauen, eta guk ekarri dugu 400.000 eurotako aurrekontua izango dauen lehenengo. Erdia, aldea dago. Bai, orduan, zentzu horretan guk nabarmenduko nauke proiektuetan enfasia jarri nahi dugula. Azkenin diru publikoa da, nik uste zentzuz erabiltzea toketa jakula, ze horrek baliatuko uzku diru eukitxia bai beste gauza batzuk aurrera atarateko, eta proiektu honetaz gain, beste hainbat proiektutan ibili gare apur bat nundik apur bat heldu, apur bat egokitzeko eta funtzio iguala eukiaz, zelan merketu gaiken proiektuak ez. Tira, jarraituko dugu, egin asmo dituzuen inbertsioei eta bestelako diru partidei buruz hizketan, baina goazen entzutera zertzuk botatzen dituzten faltan Aretxabaletarrek. Zeintzu di Aretxabaletaren biharrak, udal agintarixek nun jarri bieko leukie fokua? Herritarren proposamenak jasoko ditugu. Hortik gora dauz atzera apurtuta. Dau etxia hundiruta marimerke gainen hori konponden biko zan. Eta gero, ez dakiz, nik gure dut alegintasuna, ez dakiz, gazientzako zeo zer, porque ez dauki ez ebez. Olako herri batek, frontoi, ganorazko frontoi bat behar duela, da atzetik urte batzu dara magu eskatzen, da legislatura honetan, zer lortzen den. Faltan botaten dugu, guraso moduan kulunpixotako aterpia, gero han kiroletxe pareko zelaizen urparkia eta inbizala, eta ero niri suerteta jaten salantzia ero, penia ero, zergatik institutua erritxik atara inbidan. Zati gure gaztiak erritxik tuboz aldera eruen, nezesidadea benetakoa dan. Pelota lekuen aldagelak, hori be faltan botaten dugu. Frontoia apurtxoa txukuntzia eta aldagelatxo batzuk eukitzea. Urkuletik aski biltzen gare, eta natzekaldien dau zubitxo bat gorrezkoa hori arregletia ondoterriko zan. Eta kopresi atzekaldeko bidea betxarto arregletia zonitorriko, eta gaztetxe baten alde behitzen dugula. Municipal gehiago bierdi ez, baina gabonet eza gabetan. Umiendako parke estaliren bat, igual, ez dau eta egixe da, ja neguak ez dien lehenko morukoa bez, baina noixien baino handiokan itxendo eurisa eta hemen arkupetan frontoien ibiltzen gare eta umiekin parke estaliren bat ero ondo gongo zan. Eta gero, oin betoketan jatelako, HH-erako, ez dakit, aurre eskuntzarako ez dakit udalak zelan etorkizunean ze eredu o ze planteamentu ingo dauen, horren kudeaketarako. Herrixan hobekuntzarako, pelotalekuan herri erdixen dukuna, akondizionatzea izango litzakela. Nabara pixken askatuta txakurren kakana, tontokixo bat emuten dau,
Baina gu beti eskolara joateko espresetik bera doian aldapa, bai eskuma esker pasetan gare, eta bera begira joan bizara, espada kakaba da, beste bat handi xaua. Hainbeste jolas parke ukitxe, gutxienez, bat bentsat, tapaute ukitxe. Bazuten, zer esana, Aretxabaletarrek Garikoitz frontoia irten da behin baino gehiagotan. Bat egiten duzu eskakizun horrekin, baduzu asmoren bat? Bai. Egisa da, eskakizun hau aspaldiku dala, eta nik uste dut horrei heldu inbijakola ez. Penia da aurretik, ez jakola heldu gai honei seriotasunez, ez? Legintzaldia hasi gauenien hilabete pare batera, diputazioara fanintzen apur bat Kirol departamentuko zuzendaritzakin biltzera, apur bat berbaitzeko frontoian inguruan, eta frontoi bolatoki inguru horren inguruan, ez? Segure prioridadetako bat bada, eta hor fanginen apur bat aipatzen gure proiektuan nondik joango zan, eta penaz geratu nintzen, aurreko legislaturatik, honei heldu bajakon eta proiektu bat inja basaukon diru laguntza batzui sarreria eukiko gauke. Eta penaz ez ginen sartu proiekturik ez hauelako, ez? Orduan, zentzu horretan behintzet, oin kurituketa da, proiektu bat itxia, aurten gorako bai diru partia bat gordeu proiektu aurrera atateko, nik uste gune horrek daukola gabezia batzuk, horra aipatu da moduan izen aldagelak, baina, izen humedadia, itxufinak, horrek bihotza ekitia apur bat implikauekin batera proiektu honek ze bide hartzen dauen, ze behar daukon, eta prese eukibe bai proiektu hori egon aldiezen laguntzetara eta bebe aurkezteko, ez? Etako pena bat izen da, baina adierazi euskun guk planteta moduan eukiko zauela diru laguntzetako bide hori, baina itxita esen. Proiektua prestatu behar duzu helenik eta gain. Parke estali bat ere eskatzen dute, kasu horretan? Bai, guk argi geuken gune estalien beharra Atxabaltan badauela. Izen umien aizialdirako, izen ekintza ezberdinak aurrera atateko, ze oin arte askotan eurixi izen dauenetan hor frontoia geratzeako. Baina frontoia kirol gune bada, pelota partioa egoten die, orduan bat dau edo bestia dago, ez? Orduan, zera horretan nik uste dut Atxabaltai biharra badaukola, ez? Gune estalien, pluralien, gune estalien biharra badaukola. Zentzu horretan guk partia bat gorde dugu 200.000 eurokua, eta inguru dagoena aztertzia da, lehengoko bote honetan, gune estali hori zere irantzutera etorriko dan, eta nun jarriko dan. Hori zehazteke dago. Bai, eta hori azkenien bioguena da, apurat herritxarrekin, eta zelan gauzatu. Gazteak, gaztetxe ere aipatu dituzte, kuartelak, esan genezake betetzen dituela gaur egun Aretxabaletako gazteen beharrak. Gaztetxe eskere ibili ziren herrian, orain dela urte terdi inguru uste dut izan zela hori, bizirik jarraitzen du aldarrikapen horrek? Bai, oindala hilabete batzuk, proiektu bat aurkeztu zuzkun Atxabaltako gazteen mugimenduak, euren biherrak jasotzen dauena, eta apur bat euren ikuspuntua partekatu zabien gurekin. Guk klaru dauko herrioi Atxabaltak leku autogestionatu bat biher dauela, eta zentzu horretan bagaz kontaktuan, bagabitze eurekin bihera ekitzen, eta zentzu horretan gu gure partetik dauen dana jarriko. Leku bat eskatzen dute? Bai. Eta orduen, zentzu horretan, bagabitz aztertzen aukerak, eta, bagabitz eurekin biherak izaten, orduan, helduko da.
Kuartela aipatu dugu eta justu ere kulturarloko sortzaile askok kuartelean dute egoitza. Zein egoeratan dago une honetan eta baduzuen nolabaiteko asmorik epe motz ertainera? Bai, nik uste kuartela izen dela eraikin bat abandonauta itxi dana aurreko legislaturetan, ez? Nik uste dut promesak egon izen diezela eta ez die kulminau. Eta gisa da hor segurtasun irizpidetik hobekuntza bier asko daukola kuartelak, ez? Zentzu horretan bai urte asko ibili die kuartelekuak elektrizitatearen inguruen eta eskakizunak itzen. Eta zentzu honetan, oingo hastien petzean dut hasiko diezela obrak, instalazio elektrikoaren lehenengoko fasia egiteko, hor azkenien kuadro elektrikoa aldatuko da, eta kable danak hasiko gare aldatzen, horretarako lehenengoko bote honetan 40.000 euroko inbertsio bat ingo da, gutxi gora bera. Eta bai, gero gure asmoa izango da aurtengo urtien proiektu bat itxia ikusteko, zelan sendotu lehiken, hobekuntza ingeiken kuartelien, apurate eurekin. Eta gero raipatu nahiko nagoen bebai, hor kriston altxorra dauko, hor 100 pertsona inguru bat bitzor bueltaka, ze sormen dauko natxabaltak, eta nik uste dut horrei be, buelta batzuk emutia toketa jakula. Zelan lagundu eiken, zelan izan eiken euren bide lagun, ez? Hor bai egoten diez laguntza batzuk, igual CD-ak atateko eta hola, baina nik uste dut apurata hausnarketa sakon hau bat itxia betoketa jakula, zentzu horretan. Emakumezko batek kezka azaldu du institutuarentzako kokaleku berria dela eta ze puntutan dago kontu hori, beharrak galdetzen zuen ea beharrezkoa ote den herrigunetik ateratzea. Bai, hor kuestinua da, nik uste dut haue, aspalditik eta horren kontu bada, urtietan leku falta eukizen daue oengo eraikinien, eta betik ataratzen zauen gela bat edo bi edo hiru gune horretatik kanpo. Nik uste dut, eraikin horrek emuten dauen arte. Horrek hainien be, hezkuntza sailetik etorri ziren bizitan institutora, eta eurak ikusi horien bier bat basauela, horrez zara leku egokisa edo leku falta nabariak ziela, eta ordutik eurekin harremanetan hasi ginen, ja behin eurak bier hori ikusita, ze azkenien hezkuntza saila Eusko Jaurlaritza da gero eraikin hori ordainduko dauena, eurak argi eukitza, guk argi geuken hori bultzatuko gaukela, eta hor ikusten gauen leku bakarra arbizela inguruko terrenuek izango ziren, hor udalak basaukon terreno esente, beste terreno zati batzuk erosi ingoitzugu, ja negoziazioa ja itxitxa daz, hor jarrik ginelako hasieran apur bate negoziazio horreta buru belarri, aurtengo inbertsioa izango da 1.000 eurokoa, eta urrengoko urtien etorriko diez besteanak, bi urtetan ordainduko ditugu, eta ja gune hori guria izen da, hezkuntza sailari tokokoako apur bat eraikina beraren proiektua aurrera atatia, eta gure gain jauziko zen, horra heltzeko, horren inguruko urbanizazio lan guzti horrek itxia. Hori aurrengoko urtietarako hor baduko nun inbertiru bai. Baina kokalekua beraz, erabakita dago. Bai, atxabaltak ez dago emuten, jazteko leku gehiago horretarako, eta plazan egisa da, leku, hortik mobitzen da, espreski leku faltagatik, ez? Zer dan ideala? Izeleik ez, erdigunean egotia, baina, bueno. Tira, irisgarritasun lanei eta konponketa txikiei garrantzia eman diezue, eta horren erakusle da adibidez, igeltxerotza zerbitzu bat sortu duzuela, ez da? Zelan hartu dute herritarrek ekimen hori?
Bai, hor gainera batek esaten zauen, ez? Jo, eske hor dauz, ez da hori kalia ondo, ez da, bueno, azkenien... Azerak puskatuta, aipatu du norbaitek. Bai, hor kontua da, guk askartasunien biogoela irabaztia bai, ez? Orduan, eta hemendik gainera aprobetxetan dut, aipatzeko, eskertzen duguela mordo bat, jendiak gure gana helarazten duzkun mezuak, ez? Azketan, guk ez dugu 10 begi, ez gaz leku danetan, orduen guri heltzen jakun mezu horreik baliagarri xai diez, gero guk aktuatzera fateko, ez? Orduan, zentzu horretan ikuste dut, ondo, lortu duena da, azion-reakzion esaten dana, ez? Guri heldu jakunien puskatuta zen gauzak, hor fangare, poliki-poliki, tempusetan markatzen, eta horrek, izen baldosak edo apurtuta zen hainbat gauzak konpontzera, ez? Eta nik uste hor irisgarritasunien irabazten duela, ze azkenien detaile txiki horrek be eragitzen dabi erorketak edo dana dalakoak, ez? Orduen nik uste hor pauso bat bai emun duela, ez? Eta nik uste askartasunien irabazi dugu, eta nabarramenduko nauke be bai, gabitzela saiatzen jasotzen duen mezu horreik lehenbailen erantzuten, ez? Bai konturatu ginen, batzutan mezu horreik geratzen ziela erantzun barik, eta karo, herritxar batek idazten dauen udaletxera, eta erantzunik jasotzen ez dauenien, ez dakit, ez da oso politxa, ez? Orden bintzet, zentzu horretan be, bagabitz horra, alik eta azkarren erantzuten mezuei, baina alik eta azkarren behi erantzuten egonaldi esen, izen... Arazoa konpontzen, edo argiteriakin euki dauen hainbat arazo, eta... Andra Mari Plaza egokitzeko 400.000 euro sartu dituzu aurrekontuan, zer da horre egingo dena? Bai, hor azkenien, aspaldetxi datorren kontua behi da, hor impermeabilidade arazo batzuk eukien beko garajietan. Orduen, hemen bisok sartzen gara, ez? Garajetako jabiak eta gero udala. Eurekin bidea biena da, barruko obra dana, eta guk goiko guztia, ez? Orduen, gu gabizena itxoitzen da, eurak noizekin gotzien, guk bebai momentu igualien azteko gure obrak. Orduen hor, bai, aurretik, ez dakit, hor zer pasau da, apurra lusatu dizela euren denborak, badakit horre, euren keska helarazi duztielako bertako jabe ero bizilagun batzuk. Baina, hor ja permisua bai daukia piriletik edo ja horra permisua, orduan gu goin gabitzitxuitzen apur bat, eura noiz hasiko guk gure goikalde hori dana itxeko, ez? Horbe bai, azkenien 400.000 euro inguruko proiektu bat aurre ikusten dugu, horbe lehen esatuten moruen, hasierako proiektua 500.000 eurotakoa zen, orduen guk saiatu garena da, apur bat, erabilpen iguala mantenduaz, apur bat, partida ero diru hori apur bat ajustetan, eta lortu duena 400.000 inguru horretako proiektu bat aurrera atatia. Arkupe, kulturetxeari dagokionez, kasu horretan klimatizazio sistema izango litzateke berritzeko premian dagoena? Bai, eta hau aspalditik datorren kontua da. Nik uste dut larrei apura dela, nire ustez hau aurretik inbiko zan, inbertsio bat izen biko zan, ez da in, eta karo, horko erabiltzaileak garenok eta bebai, somau izen dugu, ez hor klimatizazioa aspaldi dago apurtuta ja, orduen horra askotan bero itzen dugu, eta bestalde batetik kalefazio sistemia be triklitrakala ebili da, apuskatzen zen 200 behin, hor neguen bizi-bier izen dugu egora batzuk, memoria tailerrak eta itxen eta kalefazioak entxufau bier hori ezin da, orduen. Zentzu horretan, inbertsio bat ingo da 300.000 ingurukua, kalefazio klimatizazio sistema osorik aldatuko da, eta gero teiatuan plaka jarriko diez, orduan guztiz elektriko izango da sistemia. Txarapean, gasolindegi bat jartzeko eskaera ere jaso zuen udalak eta ezetza eman diozue, lekua da desegokia, ala ez duzu ikusten gasolindegi baten beharrik Aretxabaletan?
Egisa esaten batzut, proiektu hori udaletxen sartu zenien, impacta binin joen. Enauen usteko hor baton batek eskatuko laukenik gasolindegi bat itxie. Karo, kuestinua da, hori jabe bat daukola lur horrek, eta hori lur hori uso terziario esaten dena da, ez? Apur bat, zerbitzutarako erabili aldan lur bat da, izen, ez da egitz. Taberna bat jartzeko, denda bat jartzeko, eta hor kontua da, pandemia garaixen, Estatu espainoletik lege bat aldatu zala, orduan komplemento bezala, zerbitzu baten komplemento bezala, ahalbidetzen zotzala jabiai surtidorak eukitzea. Karo, honek zekarri da, honek aurkeztu zaubien, proiektutxo bat, baina inziru zaubien gasolindegian. Eta teknikoki akats batzuk basaukon, orduen atzera bota hau akats horrek saukolako, ez? Baina, karo, guk gure gain dauen gauza batei ezetzik ezintzago esan holan, ez? Orduan, teknikoki akats batzuk eki dago, atzera bota hau proiektua, guk ez dugu ikusten hor gasolindegi bat egon leikenik, eta aurretik kezkatuta egingo zen, herri askotan ugaritzen dabiz gasolindegi low cost izen edo, eta zentzu horretan burua iguetak egiten gabitzen, eta arau subsidiarioak aldatzekotan, errebizetakotan gaz, ikusteko nun ez jarri olako guak, edo nun jarri aldi esen, edo... Oposizioak egindako ekarpenen artean dago herri sarreretan dauden oinezko pasabideak argiztatzeko diru partida bat gordetzea. Oinezkoen bidez segurtasuna bermatzeko handitzeko helburuarekin beti ere. Aurre ikusten duzue halakorik? Bai, gu oposizioekin hasieratik elkarlanien eta trato honien gabiz, eta eskertzen dut daukien jarrera. Arlo ezberdinetan daukien predisposizioa. Eta zentzu horretan be aurrekontuekin guk hasieratik zirriborroa luzatu zotzauen, eta hizketan fangare, eta eurak hainbat eskari ikusten zituzten, eta horreitzako gehienak aurrera atatia erabaki dugu, ez? Nik uste dut hau zuk esan duzuna dela bat, eta gixaz herri sarreretan bada solako bi zebrabide batez be, iluntasunetik derrepenti herrira sartzen zarela, eta ideia hona pentsa jakun, eta hori gauzatuko da. Auzoak, bereziki landa auzoak indartzeko asmo ere agertu duzue, eta partida bat haien eskuetan uztea erabaki duzue, eurek erabaki dezaten zein inbertsio egin. Baina auzoekin lotuta jaso ditugu, herritar batek helarazitako galdera egoera batzuk, eta horiek jarriko ditugu ondo iruditzen baldin bazaizu mahai gainean. Batetik dio, Murubide barrualdean zikinkeria pilatzen dela ezkutugune eta kantoi guztietan, atari ondoetan eta luze irauten duten arrastoak uzten dituztela gainera. Zikinkeria hori ez dela garbitzen noiz behinka makina pasata, desinfekzio sistematikoagoa beharrezkoa dela dio. Eskertzen dut eta jasota geratzen da. Ikusiko guk azkenien olako egoera batzuk bai euki izen ditugu, izen Kurtzebarri eskoliak aipatu zuzkun, askotan asteleen goixetan ingurua oso zikin egoten zala, eta momentutan oso arriskutsu, botella apurtuak eta egoten ziren. Beste gune baten bebai, frontoitxi gertu eta bebai, batez be, aste bukara ostietan, zikintxasunak eta ugarixak ziren, eta guk bai planteau duena da, kale garbitasunekin hitz egin da, gune horreik, aste bukara ostietan, apur bat, eurak be adi egon, eta orduen goixetan lehenko kauzai etxen da biena da, hortik pasetan diez, ez? Orduen guk eskertzen dugu, ekarpen hau kontutan hartuko, eta holan bada,
gure neurriak hartuko ditugu. Otalora kalea aipatzen du bestetik, dio egundoko espaloi zabala duen tramo baten, Murubide parean, hor lehen bankuak egon zirela, baina esango lukeela berak provisionalki erretiratu zirela, eta galdetzen du ea arazoren bat dagoen, gaur egun berriz ipintzeko. Uste duela berak askok eskertuko luketela, berriz ere ipintzea. Eskertuko nauke, ez dakit, ze bankota zero izketan ari dan, edo Otalora niri txat etortzen momentu honetan zeri buruz izketan egon lehiken, ez? Baina, bai da, ikusten badago programia eta zehaztasun gehiokin esaten buzku nun zazen, zelan zazen eta ze bier ikusten dauen, ze askotan, guk eskertzen dugu, jendien ekarpen honek, ez? Eta, lehen esan duzu da, ez, auzoetara bueltagoaz partidak hori gehitxu itxugula. Nik uste dut horbe, batez be, Elizauzuetan hor hasieratik planteu garena dabe, auzo alkatiekin apur bat harremana sendotu, eurekin ibilbide horri bat markau, eta guai bioena da, eurenetik ekarpenak etortzia. Hor bi partida daz, bat bidiak konpontziana, hori 105.000 inguruko partida bada, bestia izango zen, konponketa txikinetarako 40.000 euroko zera bat, baina hori, lehengoko bilera hostien, ja badabitela arazten eurak zer konponduko laukien, eta orduan, ningoena da, hemendik eta 2027 arte bitxartien, aber zelan egokitzen ditugun, eta zelan faten garen gaztetan diru horreik, eta... Ondo da, jarraitu bezagun, herritarrek bidalitako galderekin, asko jaso ditugu kasu honetan eta eskertzen dugu, Komun publikoen egoeraz galdetzen dute, ea hobetzerik ikusten duzuen. Bai, egisa da, eta holan zintzoki izan da, komun publiko horreik desastre daz. Desastre daz, baina askotan, eta beste arlo askotan moruen, hau danon implikazioa bida. Askotan hor apurketak egoten diez, oso zikin egoten die. Beitu, badakigu hor arazuak egon dizela, estropeuta egon dizela inodorua eta labaderua, eta oso kerrezbana oingo hastien die konpontzekuak. Oso kerrezbana, eta oingo hastien ez bada datorren nien. Beste erabiltzaile batek dio, zine emanaldia zergatik mugatzen den hilabete gutxi batzuetara. Gehiago nahi du. Bai, behitu, hau aspaldiko kontu bada, nik uste dute, zinia oso okerrez bana, azten da, negu partien egoten da eskaintza hori atxabaltan. Karo, hemen 7.000 biztan legare, bakoitzak bere gustuak eta bere bierrak dauko, eta, karo, atxabaltak be aurrekontua dauko. Eta, karo, bier batzuk aurrera ataten baitugu, beste batzuk alde batera itxi behar ditugu, ez? Zer da egokizena zerrez? Ez dakit, ni beste, baina beste ekintza kultural batzu potentziatia biedo, ez? Eta horretarako hausnarketa sakon bat inbida. Ze ekintza kultural bitugun, nun bier ditugun, barruen, kanpuen, nun, hauzuetara be, ez? Gure helburua badalako hauzuetara eramatia, ez? Apur bat behi, erdigunetik tarteka ataratia ekintza kultural batzuk. Eta, hausnarketarako gordegote galdera gu. Eta herritarren gandik jasotako beste bat, kasu honetan kezka bat konpartitzeko dio autoak espaloietan, pasabide egokituetan, arkupetan, taberna horretan ikustea ohikoa dela, eta herritarrentzat arazo badela hori. Bai, mugikortasuna beste hor buruen dagoen beste premisa edo kontu bat bada, ez? Egisa da, hor... Neurririk ez da hartzen gaur egun alakoekin? Bai, horre, azkenien udaltzainek txartua parkauta zen kotxiekin, izunak jartzen diez, ez? Baina, karo, horbe dau, gu norbanako bakoitzak herritxar moduan,
hartu gaiken jarrera kontu horrekin, ez? Atxabaltan nik uste dut herri txikina dela, alde batetik bestea mugiruteko netako kotxe biherrik ez dau, herri mailan, gero izango da beste kontu bat, herri txikurten nahi baldin badau, baina herri mailan ez dauela falta itzen kotxien mobirutia, eta nik bintzete eskertuko naukena zan, bintzete adi ibiltzeko olako gauzekin, gaizki aparkatzen duenetan, ze azkenin horrek obstakulistetan ditxulako bebai hainbat kontu, ez? Askotan igual karro batekin ezin pasau azera batetik, edo... Eta, tira, herritarren galderekin bukatzeko, bada galdera bat, herritar batek eskatu ziguna alkate denei egiteko, eta badoa zuretzako ere. Zenbateraino erabiltzen da euskara, udaleko lan saietan barne komunikaziorako, eta ze bitarteko erabiltzen dira euskara ulertzen ez dutenekin. Bai, jode, zenba galdera, Bueno, guk udaletxe mailan euskara funtzionetan dugu. Gainera, euskara plan badauko barne mailakoa, eta hor azkenean langile berri bat datorrenien elkarrizketa bat pasetan dago bai. Zentzu horretan, udalo barruen funtzionamentua euskeraz. Kanpora euskeraz ez dakixen jende horrekin, beti saiatzen gare, ulertarazten, ez? Azkenien hizkuntza arazoak da zenien, herritxar bezala bio ulertaraztia eta gauzak hori itxia, ez? Orduen, hor mekanismo ezberdinak jarri izen ditugu, guretako ikusten dugu euskeria zaindu berriko hizkuntza badala, eta gure egunerokotasunien presentzia prioridadia eukibi dauen hizkuntza badala. Galdetu nahi niztu nahi justu ere, kontuan izani gainera Loramendi elkartea bere 30. urteurrena ospatzen ari dela urten, nolakoa den euskararen egoera herrian? Ez dut esango oso ona danik, nire ikuspegi gitxi behintzet. Azkeneko urtietan esango nauke ez, erabilera asko jaitsi da, eta neuri behintzek eskatzen hauen gauza bada, gainera adintartia bai asko jaitsi da. Horre euskeraz, gazteleraz gero eta lehenago azten diez. Eta benetan netako kezkatzekoa hori beba da. Baina, azkenien hau da reflejua. Nagusixo gure artean zerritzen dauen, zer konsumiruten dauen, eta nik uste dut horrei buelta handi bat emun behar jakola, bestelan egoriako bera ez da oingo. Elkarte arteko sare bat ere osatzen hasita zaudete Aretxabaletan. Zein da helburua kasu honetan eta zer nolako harrera izan du? Bai, nik uste dut, eta eskualde mailan be jakina Atxabalta biziri dau. Beti kanpoko jendeak eta Atxabalta zenba gauza ez, hori da herrigintzagatik. Horre elkarte asko daz, asko involukretan diez, ekintza aktibidade asko itxituzte herrixen, baina guk bai ikusten gauen, gutako asko bai, zinegotzi garen asko, mugimendu horritxatik gatoz, elkarte horritxatik gatoz, eta orduen urtietan bizi zendoen kontu bada, askotan solapetan ziela ekintza ezberdinak, ez gekixela oso ondo beste elkartia zertan zabilen, orduen gu bioena apurtxo bat, sinergiak bilatu, euren arteko elkarlana bultzatu, askotan igual elkarte batek dauko ekipamendu bat bestia itxi aldotzana, orduen, ero elkarte batek hitzarmenak itxen oso abila da eta igual beste batek lagundu aldotza bez? Hor bio, apur bat, sinergiak topau, eta beste alde batetik gure duena da agenda bateratu bat sortzia. Eurak eskuragarri eukiko laukiena, eta holan, momentu errealean ikusteko ze ekintza egon aldiezen hilabete konkretuetan, orduen, zu elkarte bezala bai, ibiltzen bazara, zer pentsetan eta egunako inziruten badau, harremanetzen jarri zeike beste eragile horrekin, eta batera antolatuko, apur bat, app bat edo zer bio sortzia, non praktikoa izango dan eta eragilei
emugotzien aukera alde batetik, agenda bateratu hori eukitzeko konsultetako, eta beste elkartien berri eukitzeko zertan dabitzen, eta... Herri bizia, dela esan duzu Aretxabaleta, eta gure mikrofono horrean hitz egindako hainbatek bat egiten dute horrekin, geroxeago entzungo ditugu, baina komertzioa dagokienez ez dakite gauza bera esateko moduan gauden, kasu honetan ere, beste herri askotan bezala, errealitatea da, isten doazela ez da, hainbat eta hainbat komertzio, zer egin daiteke udaletik halakorik ez gertatzeko? Bai, ez da erreza, ez? Ez da erreza egoeria, baina hemen guk bakarrik ezer gutxi ingeike. Osea, konpliziak behar ditugu eta konpliziak herritxarrak dira. Nik uste dut hor, kontziente izen bigare dakoen altxorra, ez? Eta hor, aurtengo kanpainan, ez? Gabonetako kanpainan esaten zan moduen, ez? Gertutasune, ez? Horrek emuten duzkun balixua. Eta esango nauke gehiago gainera, urteko hile konkretu baten bakarrik ezin gaela akordau merkatarixena. Orduan nik uste dut hor dakoela, gure aldetetik hori landu, kontzientziazio lan batein, zelan lagundu eiken merkatarixei bebai, hor eurekin bebai harreman zuzena daukou, hor bagabiz planteetan bebai, aurrera begira fidelizazio sistema niretako justu hau bat, ez aparte bebai, hor bagabitze beste herriren baten aztertzen martxan daukielako, eta hori komentau izen dutzagu merkatari batzu ibentz eta berse petza jakien, gero hor errelebo aldaketatan eta beha guk ze aporta haueiken, horri behitze buruai gueltak emuten bagabitze eta hori merkatarixekin landuko duen gauzetako bada, ez? Eta lokal utzen inventarixo bat itxia gure dugu apur bat beste erabilpen batzuk emuten dutzauen, eta Badituzu zentzu horretan ere lanlerroak zabalik. Bagoazen kalera, hirugarrenez, ea zer duen ona Aretxabaletak galdetu du oraingoan Mirari Altubek. Zer dauko ona Aretxabaletak? Zer imuten dutzie balixua herritarrek? Goazen herritarren hitza entzutera. Hau da errazatekoa. Esaten dut hemen aktibidade asko gizio dokola arrazete baino. Baina ni alatabe gizio gureko noten. Ni guzteta jaterriza alegere gotia. Hori da. Bueno, haber basotzo jatzen dozkoen falta itzen dozko. Tranquilidadiei, lasaitasunei, hori da niretako, gainera normala, gure dadin ja, hori xetobetan da, eta hori da importantin. Oso herriko modua dela, dana eskura daukotzu, egia esan zerbitzu denak baditugu, eta bizitzeko oso herri egokia. Ume asko dauz herrixen, ez da, orduen zentzu horretan umiek, plaza, duranak alien, mitartezena edot, ibiltzeko, ez? Espazio hori badauela. Herri txiki badala, gertutasuna, jendian umiak alien izteko konfidantza hori, kotxiak badabiz, baina ez horren beste, eta gero natura gertu doko dela. Herri girua eta gaztien arteko girua. Herri politxa da eta jende jatorra dago. Atxabalta da herri bat superkomodua. Hemen bizitzia daukogu hiriburu baten zerbitzuak, más o menos, baina gero daukogu herrixan gertutasuna, komodidadia, gero da herri bat oso bizixa, o bizirik dauena, ez neuk aldatuko. Bueno, sentsazioak onak dira, gauza on asko aipatu dituzte. Agurtu baino lehen, oposizioak eskatu moduan agintaldiko plangintza bat egiteko asmorik baduzue, bat egiten duzue zuek ere behar horrekin? Bai, guztiz, eta hori da azkenien aurreko bi legislaturetan eskatu duen gauza bat eta ez duen auki. Eta eurak eskatu duzku, ondo, eta guk ondo ikusten dugu, eta guk hasieratik esan zau hori itxeko asmua daukogela, hasieratik esan zauen ekainera arteko plazua emungarela, gisa da, bagabitzela jasoten elkarteetako eta feedbackak eta zer bihar da zen, baina herritxarrekin nahi dugu konpartiru, eta hori itxen duenien, aurkezteko modu egun gare. Bagariko Itziturbe, Aretxabaletako alkatea, eskertzen dizugu gurera egindako bisita. Zuei.
Ikusentzuleak hauxe izan da guztia gaurkoz, baina badakizue datorren astean gehiago izango dugu zein herrirekin etorriko garen Arrasaterekin. Kasu horretan gurean izango da Maider Morras alkatea. Gogoratu, zuek ere baduzuela galderak gurera bidaltzeko aukera horretarako beti esaten dizuegune moduan 2 bide dituzu eskura, Telegram edo WhatsApp bidez mezua bidaltzea da aukera bat 688 699 000 zenbakira edo bestela berriak abildua goiena.eusera idatzi dezakezue. Besterik ez gure partetik aste honei igaro eta hurrengora arte.